Kaixo gaur kurrila bi ikastarako bigarren moduloko hirugarren atasan egin behar den inprimakia nola egin, egin behar den galdetegia nola egin azalduko dizuet. Kontua da, galdetegia prestatu behar dela eta horretarako 1000 herramienta ezberdin daude, baina errazen hasi hurrenik, behin driven sartuta, inprimakiak edo Google Forms izeneko hor morez ikusten duzuen, eskuman ikusten duzuen inprimakiak horri emanez gero, inprimaki bat sortu dezakegu, eta izena jarri eta galdera batzuk sortu. Galderak izan daitezke era ezberdinetakoak, erantzun luzea, laburra edo aukera anitzak, ez? Autozuzentzeko asmotan gaude eta horrela da, aukera anitzak aukeratzea da honena. Eta ordan hemen adibidez aukera anitzak jarri dugu, eta ordan ABCD aukera jarri ditu. Autozuzentzeko ezarpenetan azterketa bihur dezakegu, eta gero puntuazioa hemen ikusten zuen, punto bat galderako, baina modifikatu daiteke. Ordan guk hemen azalpen bat jarriko genuke, eta goian inprimakiaren izena, demagun gaia biologia dela, edo biologiako atal bat, demagun coleopteroak. Orduan galderak egingo genituzke, eta galderak gehitzen joan gaitezke. Orduan, joango gara, galdera gehitzen, posible da aurreko galdera kopiatze, eta kasu honetan erantzunen gidan, jarri dugu punto bat, eta aukeratu dezakegu zein den zuzena, ez? Orduan, aukera anitza daude, eta jartzen baditugu A, B, C aukerak eta D aukerak, erantzunen gidan, zehaztu beharko genuke, zein da zuzena, ez? Adibidez B. Eta puntu bat izango litzateke, eta gero autozuzenduko litzateke. Hau ondoren hor, bidali goian eskuman bidali horri emanez, bidali daiteke, eta momentu jakin batean erantzuna jasoko genituzke. Behin erantzunak ditugula, gure ikasleek ere erantzun digutelako, posible da kalkulo horri bat sortzea. Nik adibidez sortua daukat hemen galdetegi bat, irudiak ere gehitu ditut, eta autozuzentzen da, erantzuna da ditut, eta beraz posible da hor goian dagoen ikono berdeari eman da kalkulo horrira joatea, kasu honetan hau. Eta fijatzen bazarete kalkulo horri honetatik atera du grafiko bat. Nola? Kasu honetan txertatu daiteke diagrama. Eta diagrama litzateke grafikoa bera. Eta gero, diagraman behin sartzen bagara, izango ditugu hainbat aukera, eta, zutabe forma eman diezaiokegu edo beste forma batzuk. Eta behin diagrama sortzen dugula, posible da, ikusten duzen bezala, koloreak ere aldatzea. Orduan adibidez, kasu honetan, grafiko honetan, koloreak aldatu ditut, eta posible da izenburua ere aldatzea, eta hori guztia. Orduan, hau guztia behar dugu ataz egiteko, sortu behar ditugu alde batetik galderak, autozuzentzen diren galderak galdetegi batean, eta bestalde sortu behar dugu galdetegi horren erantzunetan oinarrituta, kalkulo horri bat, zeinetan txertatuko genukeen grafiko bat. Txertatu diagrama aukera baliatuz. Eta hori da ataz honetan egin behar dena. Horretaz gain, amaierako fasean ere balizko ikase egoera batean, sortu beharko litzateke era honetako jarduera bat, eta hor lotua egongo litzateke gure galdetegia, baina besterik gabe. Hau sortu eta galdetegia eta kalkulo horria sortuta, izango genuke da ataz eginda. Besterik gabe. Hori egin eta animo, aurrera.